Nora zoaz? Igeri lekura. Zu nora zoaz? Lanera. Nora? Zertan ari zara hemen? Zeu egiten ari zaren gauza bera egiten. Goizero etortzen naiz ordu berdinean eta... Orain berdin zaituztea. Eta zure eztarria? Utzi egin dut. Kantatzeari utzi diot. Baizea, zergatik? Nik esandakoarekin zer ikusirik badu... Ez flipatu. Nik utzi dudalako utzi duzu. Zer? Utzi egin duzu? Bai, Ez da izango esan izunarengatik. zer ikusirik ez. Berreskuratu duzu zerbait audioetatik? Eta pianoa? Ez du jotzen. Bueno, hala uste dut. Enaiz berriro erabiltzen saiatu. Eta zer egingo dugu orain? Uretara jauzi? Berriz da ondo pasatzera gatoz, Dantzatuta bestera ikasteko asmoz, amets berria ezagutu maitasun hitza xurxurlatu izarazpia entzun orain zu noiz datorren udarik onena, bat bi hiru lau bazen. Batzuk ez gara basakadiko ume motoak. Zerua da gure muga bakarra. Gazta gara, ezinekin non dagoen udarik onena, gauza gertu da hau entzungo azena bestera. Ezinekin noiz datorren udarik onena, bat bi hiru lau bazen, goazen. Arazi utzi dazu azaltzen. Enizun esan lehenago edortarena uste nuelako etzenuela ulertuko. Baina enizun gezurra esan behar. Sentitzen dut. Enizun sinistu behar. Diru hori eramateko eskatu zidan. Eta uste nuen okernen bilen. Orain badakit ez diodala ezer zor. Garazi, esan diota odela egiten diodan azken mesedea. Nik... utxetik hasi nahi dut. Ez kontatu niri zure bizitza. Ez zait interesatzen. Izar, Ama, zure bilanen bilen. Ni banoa. Zereginak ditut. Entxegu gelan egon nahi zure zai. esan nizun atzo. Utzi egin dut. Lehiaketaren oso estresagarria izaten ari da. Baina aukera ona da eta Ez da lehiaketarengatik. Bioritzengatik da. Ez esan ergelkeriarik. Dakidan gauza bakarra da, ona etorri aurretik. Oso argi zenuela, nort zinen eta zer nahi zenuen. Eta orain berriz... Ez. Aitak eta zuk nahi zenutena baino enuen egiten. Ez lokeria da hori. Abesteak beti txoratu gintzaitu. Galetu idazu inoiz? Etzen beharrezkoa. Ainagerikoa zen. Ja. Dutxatzera noa. Alaia, zerbait kontatu behar dizut. Utzi bakean. Zer gertatzen da? Galdetu Manesi? Manesi? Zergatik daki nire Marina? Ez dakit, baina entzun... Ez dut zurekin hitz egin nahi. Zu zinen zekien bakarra. Eta zutaz fidatu nintzen. Alaia, sentitzen dut, baina... Hau garrantzitsua da. Gogoratzean egun pare bat eskatu nizula. Bai. Proba genetikoa enkargatu nuen.
Zure amarena eta zurea. Eta arrazoi zenuen, ez da zure ama biologikoa. Ez dakit jabetzen zaren horrek esan nahi duenaz. Ama aurkitu behar dudala? Zure gurasoek, hasi zaituztenak, agian delitu bat egin zuten. Delitu bat? Zergatik? Erregistroak dioena, eta probek diotena ez datoz bat. Kartzelara joan daitezke? Bagai serioa da. Eta badakit ni naizela heldu hemen, baina ez dakit onena haiekin hitz egitea den, salatzea, gizarte zerbitzuekin hitz egitea. Ez egin ezer. Mesedez. Ezin dugu hau horrela utzi, besterik gabe. Argitu egin behar da. Lehenik nire ama aurkitu nahi dut. Benetakoa. Ziur. Ziur. Ados. Hurra, Ikusiko duzu errebantxa. Lan ibilizarete? Hau, partida bat jokatzera eramatea lortu dut. Arrastaka. Oraindik ere ezin du sinistu atzokoa. Arrazoi zenuen alaiarekin. Eluke basakabin egon behar. Bueno, neska txungo batek ez digu eguna izorratuko, ez da? Arrazoi bai. Badukazue planik gaurko? Ba, niri ikaragarri gustatuko litzaidake geure buruak grabatzea, kantua kantatzen eta gero igotzea. Zer iruditzen zaizue? Ez dakit. Lehenengo utziko didazu dutxatzen, ez da? Jakina, behar duzuta. Txantxa bat zen, ergela. Ni ere banoa dutxara. Ez dut ulertzen zergatik behar dudan, hau. Elikadura segurtasuna esaten zaio Bosko. Baina zurea gehiago gustatzen zait, zenbat balio du erosiko dizut. Sukalde normal batean, 2 hilabete emango zenituzke, ontziak eta lurra garbitzen. Baina ez daukagu denborarik. Uste nuen jerarkien aurka zaundela? Tipula txikitzen hasiko zara. Lehenik, labana ondo hartu behar da. Hori egiten badakit. Benetan? Labanak eta goi-mailako gizartea elkarren lagun izan dira beti. Begira ze teknika. Junek irakatsi zidan. Horrela zuk eginaraziko diozu negar tipulari. Honela egiten da. Ez dago usain bat, gimnasio low cost batena bezalakoa? Probatu tomate batekin. Nire begiak, azkura! Nire begiak! Ea, tomatearen azidoak askura eragin dezake, baina urarekin... Gure zereginak aldatuko ditugu. Nik laguntzen badizut, zuk lagunduko didazu niri. Arrazoi duzu. Noiz iritsiko da janariaren eskaria. Bueno, iritsi. Berez bila joan behar dugu. Eta orduan esan dit ez diogula inoiz galdetu ea bestea gustatzen zaion. Behartu bagenu bezala. Eta galdetu diozu inoiz? Bai, aurrera! Barkatu. Hau ekarri dute. Bikain, iritsi da. Zer da? Tatxan! Gazta erdi bat. Baina ez da dozen gazta. Aurtengo Idiazabal gazta irabazlea da. Eramango duzu sotora. Jarri kristalezko estalki batekin. Hain garrantzitsua da? Fundazioak 5.000 eurotan erosi du. Gu gero galan zerbitza ezagun. Zenbat esan duzu? Bai, erokeria da. Beste zerbait nahi duzu, pitxin? Bai. Kontsultatu duzue komentatu nizuen Lorezain lana? Bai. Sentitzen dut, baina ez esan dute. Kostatzen ari zaizu lan aurkitzea, ezta? Bai, egia esan bai. Agian Leirek Lorezain bat behar du bere lorategia zeintzeko? Nire lorategia? Ze lorategi? Zure txekoa? Nire etxeak ez du lorategirik? Benetan? Hain finolis ikusita uste nuen biziko zinela lorategia, igerilekoa eta artelanak dauzkan etxe puska batean? Hain finolis ikusten oso benetan? Aner, gazta? Zen movida.
Zugai badakizula uda lasai bat nola pasa. Bai, hoxe. Baina lasai, urrengo udan kanpora joango naiz. Ez izan dudarik. Eta kanpora joateaz ari garela, badakizu ezer Lukeni buruz. Ez errez. Nire mezuei erantzun gabe jarraitzen du. Bueno, nahi zu denbora. Nirekin hitz egin nahi ez badu, ezin dut besterik egin. Zuk ez altzen nuke alaia zaintzen egon behar. Zuri gero dituko dizut. Begira, hemen alaiari laguntzeko nago, ez alaia zelatatzeko. Ba beharko zenuke, ze atzo nire anaia bultzatu zuen, da ez da lehenengo aldia izan. Agian zuk esan beharko didazu zergatik dakien zure anaiak alaiarena. Zer? Adoptatua dela. Zuetan iginen hori zekiten bakarrak. Ez dakiz zer esan zion. Baina badakit inori ez esateko eskatu nizula. Bueno, horrek ez dauka zer ikusirik. Alaia arriskutsua da. Nik ez dut horrela ikusten. Itxu zaudelako. Beste edozein izango balitz bota egingo zenuen. Badakizu ze ikusten dudan oso argi. Alaiaren kontra zaudetela. Aurrera. Hitz egin dezakegu? Jakina, pitxin, aurrera. Nahiko lanpetuta nabil, baina, esan. Badakit zergatik portatzen denain gaizki alaia. Presazko kontua da. Denetara ezin iritsita nabil. Ze itxusiak diren karpeta hauek. Orain arte ez dizuet ezer esan enengolako ziur, baina kontua oso larria da. Kamiseta garbiak ekarri dizkizut. Ez diazu arropa ekarri behar, joan naiteke garbitegira beste denak bezala. Maleta egiteko da. Bihar etxera guaz. Bihar? Zergatik? Zer uste duzu? Ona ondo pasatzera etorri garela? Zure musikari ibilbidean laguntzeko etorri nintzen niona. Zuk entzulego profesional baten aurrean abestu ahal izateko. Ados? Baina... Baina ez duzu abestu nahi. Beraz, ez daukagu zereginik hemen. Ez zuk eta ez nik. Enago ados. Hemen geratu nahi baduzu, badakizu zer egin behar duzun. Ez dut abestuko. Oso ondo. Hortaz, erabaki hartuta dago. Zer egin duzula? Proba genetikoa. Benetan bere ama den edo ez jakiteko modu bakarra zen. Bere amaren baimenik gabe. Bueno, berez ez da bere ama, hori da kontua. Baina bai, badakit ez dagoela ondo. Ez. Ez da bakarrik ez dagoela ondo. Legez kanpokoa da. Eta konpliza egin hauzu. Bueno. Ai, ama, zer egingo dugu nienago kartzelara joateko prestatuta. Inor ez da kartzerara joango negatik. Nezesera eraman behar da, edo beraiek ematen dizute hortza garbitzeko eskuila. Baitane, hau kontatu dizut ez dakidalako abokatu baten gana jo beharko nukeen edo salaketa jarri? Lasaitu gaitezen. Har dezagun arnasa. Ados, bai, baina zer egingo dugu? Gure biriketara airea sartzen ari dela sentitzen dugu. Zuk ere ez dakizu zer egin behar den, ezta? Ziur, ez garela kartzelara joango? Hitz egin dezakegu. Baina bizkor presak gana bileta. Zesan zen nion alaiari berak zu bultzatu baino lehen. Benetan, hori galdetzen diazu? Begira, badakit alaia pertsona txungoa dela, baina nik kontatu nizunaz zerbait esan diozu. Zertaz? Adoptatua izateaz. Nik? Ez. Besterik gabe jozuen nire aurka? Ja, baina nola zekien nik zuri esan dizudala. Bazekien? Entzun egingo gintuen edo, ez dakit? Gon, tipa hori buruti gaizki dago. Hobe da eslaiatzea eta berataz paso egitea, ezin diogu utzi daukagunei zorratzen. Ados? Tira, zoaz berandu iritsiko zarata. Maite zaitu otro. Eta banoa edo saioak akabatu egingo nago. Segi, bai. Eta bere argazkiaren bilaketa egiten badut interneten?
Voleiboleko denboraldia hasi da. Maite Zabalak oso partida ona jokatu du. Maite Zabala. Maite Zabala. Maite Zabala du izena. Maite Zabala deitzen da. Nire ama da, badaukat bere izena. Maite deitzen da. Maite du izena. Goizero irrifarra nekea eta negarra egunak mendea dirudi ordea zorionak hartzela bihurtu zorrela hautatu bidea dago aldea erori edo bestela astu eta data elkarrekin data airean zuk nirekin data nik zurekin data kolosala izango da guztiek erantzuna baina nire itzala egunak mendea dirudi ordea zorionak hartzela bihurtu zorrela hautatu bidea dago aldea erori edo bestela astu eta data elkarrekin data airean zuk nirekin data nik zurekin data kolosala izango da astu eta data elkarrekin data airean zuk nirekin data nik zurekin data kolosala izango da bidea hasira zurotik erdira batera goaz goruntza begira etxiak tartira erori bestela astu eta data elkarrekin data airean goaz zuk nirekin data nik zurekin data kolosala izango da Zer saldu du honek? Seko jota dago, esan dizuet. Baina oso ondo kantatzen du, onartu beharra dago. Zer gertatzen da? Maite Zabala du izena. Ze, zure amak? Aurkitu duzu? Bai, baina, bueno, oraingoz bere izena dakit besterik ez. Googleen milaka emaitza dute eta orain bilatu egin behar dut. Asko posta nahi zuregatik, benetan. Aner, zer moduz? Zera, etorri gara... Ez da baidatzera, badakizu, horrelakoa gara. Bai, oso gaizki moldatzen gara. Gorroto zaitut. Jakina, bai. Bosko, gauza bat komentatu nahi dizut. Baduzune bat? Zer nahi duzu? Nire lorategi negozioa sortzeko asmoa daukat. Ze guai. Eta zergatik esaten didazu niri? Zure aita inbertitzailea denez, agian nire negozioan inbertitzeko prest legoke. Hasten lagunduko lidake eta... Nire aita autonomo triste baten negozioan inbertitzen? Mesedez, eta are gutxiago preso ia bada. Ados, ulertuta. Aztu esanakoa. Oso txungoa izan zara. Oiane, gu gurera. Tomate osoa ala xeatua. Ez da egia izango. Ez dakit, zertaz ari zara? Zergatik gaude hemen. Basakabiri buruz ari zara, sotoari buruz ala galdera filosofikoa da. Bosko ez esan janaria lapurtzen ari garela. Ados, ba ez dut esango. Uste noen dena interneten erosten zenuela?
Zuk uste duzu nik erosi izan banu marka zuriko espagetiak eramango nizkizula? Pasta fresko gurmeta dagoen tokian. Osko, baina hori oso gaizki dago. Teknikoki janari hau guk ordaintzen dugu. Guztiona da. Esan dezagun egiten duguna lankidetza publiko-pribatua dela. Aberasteko modurik onera. Hartutako guztia itzuli behar dugu. Ados, itzuliko dugu. Baina bihar, gaurko eskariak zerbitzatzeko janaria azken aldiz hartu beharko dugu, maileguan. Ez daukagu denborarik eskari bat egiteko. Ados. Tomate osoa. Eta gazta hau, txura hona dauka. Entzun denok mesedez. Iragarri nahi dizuet, gaurkoa dela basakabiko nire azken eguna. Zer? Zure ama bada? Udalekoaren erdian, ze fuertea. Txantxa bat da, ez da, badakit ez dela zure estiloa, baina esadazu txantxa bat dela. Nire alaba eta biok bihar joan egingo gara. Zer esan duzu gaztari buruz? Baina, zergatik joango zarete? Zerbait galdu dut. Ez dudala abestuko esan nion eta alde egin behar dugula esan dit. Denbora galtzen ari garela. Eta zuk alde egin nahi duzu? Beraz zaitezke ondo pasatzen besteri gabe, ezta? Esaiozu berari. Bueno, hasiko gara grabatzen. Hau prest dago. Esan dizut ez daukadala gogorik. Arratsalderako utziko dugu. Kontua da ez dudala kantatu nahi. Baina ilusioa egiten zizula esan zenidan, eta Egia esan, ez zait kantatzea gustatzen, ez da musika jotzea ere. Gainera, ez dut ondo egiten ez bata, ez bestea. izarri esan nion enuela berarekin kantatuko zurekin kantatzeagatik. Agian zuk ere ez zenuke kantatu behar, denbora galtzea da. Ez dut esan nahi zuk gaizki kantatzen duzunik, baina benetan uste duzu irabazteko aukera daukazula. Egia esan bai, orain inoiz baino gehiago. Ados, bai, benetan, ulertzen dut. Baina denbora guztien zurekin egoteko gogoa daukat. Hain ederra zara, hain jatorra, hain dena, txora-txora egin da naukazu. Nik ere zurekin egon nahi dut denbora guztian. Zer iruditzen zaizu, gero biok bakarrik buelta bat ematera ateratzen bagara. Melenga planean. Melenga planean. Badakizu, biok elkarri begietara begiratu, elkarri gauza politak esan. Melenga xamarra zara bai hoixe. Zu oso importantea zara niretzat. Badakizu ez da? Bai, manes. Baina badira gauza. Ados, erabakita. Gainera, uste dut prestatuta nagoela zuri esateko. Esateko ze? Ze? Maite zaitu dala. Ze? Maite zaitu dala. Ze? Maite zaitut. Maite zaitut! Maite zaitut! Nik ere maite zaitut, ergela. Sorpresa! Badakizu ez zaizkidala sorpresa gustatzen. Tiramisua, zure postre favoritoa. Eta nik ez dut inoiz postrei jaten. Ados, ez da zure postre favoritoa, nirea baizik, baina emango dizut pixka bat. Ezin duzu alde egin. Bai, Maitane, alde egin dezaket. Hitz egingo dugu horretaz. Non gorde duzu Idiazabal gazta? Gazta? Sotoan. Fundaziokoek deitu diate gazta gordetzeko argibideak emanez. Sotora joan naiz bila eta anentzegoen. Ez dagoela? Honetxe begiratu dut. Bueno, sukaldean egongo da. Ba, sukaldean ere ez dago. Esadazu hau baietz. Hau txantxa bat dela eta horrela biok egingo dugu barre.
Zer moduz doa? Aurrerapenik? Badakizu zenbat Maite Zabala dauden? Asko. 8.000-tik gora. Ez direnak zerrendatik ezabatzen ari naiz, baina oraingoz ezerrez. Nik lagunduko dizut. Ziur. Bion artean denbora erdia beharko dugu. Ba begira, andoaingo voleibol taldearen zenbakia falta zait. Udaletxean edo federazioan jakingo dute. Zaiatuko zarazu? Hemen utzi nuen. Ba hemen ez dago. Ea, pitxin, agian despistatuta beste nonbait utzi duzu, agian zure gelan? Lapurtu egin dudala esaten ari zara? Ez, baizea. Sukaldariek hartuko zuten edo batek daki. Ez, sukaldariekin oraintxe bertan hitz egin dut. Eta ez dute ikusi. Baina zerbait oso importantea esan diate. Gaurko menua? Azken egunetan janaria desagertzen ari da. Arroza, pasta... Naizela ni izan! Inork ez dizu ezer leporatu. Ez, baina zure aurrekariekin... Sinistu nahi ezpadidazue, hori ez da nire arazoa. Ez aserretu, pitxin. Lanera joatea izango dut honena. Benetan uste duzu bera izan dela? Nik kariño hartu diot dagoeneko. Ba, ez da gaztatxarra? Ezan guztiak kozinatzeko behar duteta. Tira, azkena. Ia guztia jarriko dut. Eskaintzakoa izateko ez dago bat ere gaizki. Gontzal, bainatu egin behar ruen, superruna zago kura, Gero xeago. Nigeri leku honen falta sentituko dut. Ta gurea, ez da? Ai, ikusi dun zer gazki goduen matxine. Bai, mezutxo bat bializi bat. Ai, ex maitea. Ez da nire exa, 1000 aldiz esan dizut. Ez da zure exa izango, baina argazki guztia komentatzen dizkiozu? Bere laguna delako? Learenak ere komentatzen ditut. Noarenak ere bai, eta izarrenak. Bai. Nik ere bai, jakina, txantxe bat zen, ez egin kasurik. Baietz, bihar ziur, baina ez deitu gehiago. Hau oso arraroa da. Zuen ustez zergatik ez dago jatekorik. Adi denok, ziur ez dela asmo txarrez izan, baina gauzatxo bat komentatu behar dizuet. Norbait janaria lapurtzen ari da. Eta lapurtu duenaren artean, 5.000 euroko gazta bat dago. 5.000 euro? Hemen paketeko gazta baina ez diguzu ematen, etzen guretzat izango. Bokata bat gehiago jatea ulertzekoa da, Madalena bat. Baina hau ezin da onartu. Beraz, lapurra agertu arte, inork ez du ezer jango. Ez? Gaur iruko ez du egingo ditugu salmenta? Unetxo bat! Ezin dugu hori egin. Ados. Orduan, igerilekurik gabe. Nola igerilekurik gabe? Hobe janaririk gabe? Bosko, gurea da lua. Ez da bidezkoa denok ordaintzea pertsona bakar batek egindakoagatik. Bidezkoa ez dena da. Maleta egiten egon beharrean orain 5.000 euroko gazta bategatik eskatuta egotea. Agian seinale bat da? Norbaitek aitortu arte edo lapurtutakoa itzuli arte, denok igerilekurik gabe. Eta kitxo. Beti behar. 5.000 euroko gazta bat lapurtu dugu. Gain baloratuta dago, argi eta garbi, goxoa zegoen besterik gabe. Horrek ez du axolarik, gaizkilea gara, kartzelara eraman gaitzakete. Lasai, ziur nire aitak baduela epaile lagunen bat. Zer egingo dugu? Oraingoz, isilik egon. Eta galdetzen baldin badigute esaldi magikoa esan, arrastorik ere ez. Zati txiki bat geratzen da, gian hori itzultzen badugu? Ez da pentsatu ere. Eta zati hori desagerrarazi behar duzu delituaren froga da. Baina Bosko, hori... Ixo, hemen ez da ezer gertatu. Eta orain, lanera, eskalopinak ez dira bere kaxako zinatzen. Hau ez da bidezko. Baina emanaldiaren marroiarekin utziko nauzu. Itzaldian zuk hitz egin behartzen nuen. Eta gainera... Ezin duzu izar behartu. Barkatu?
Ezin duzu izar egin nahi ez duena egitera behartu, eta ezin duzu zigortu. Gure izar, askatu! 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 Nahikoa da! Zertan ari zara? Nik? Ez, lasai, jarraitu. Hirugarren kajoian txiklak dauzkat. Bai baduzu? Uste nuen... Bai badakit zer uste zenuen. Inork ez du pentsamendu honik niri buruz. Bueno, zerbaitegatik izango da. Arrazoia izango duzu. Baina lasai, geratu zaitez, eta begiratu ea gustuko zerbait aurkitzen duzun buruan dituzun pelikuletarako. Eta zerekin biziko zara? Gauzatxo bat, zenbat lan eskaini dizkizute orain arte, superlegal jauna. Zaitik inozoa izan. Ez dira zure lagunak eta ez dira inoiz izango. Ez dizute segula barkatuko, Aner. Bai, kaixo, zer moduz. Ez dut lanik aurkitu oraindik. Baina ez da nire errua izan, benetan. Bai, badakit kartzelara ez itzultzeko lana behar dudala. Eta saiatzen ari naiz, kurikulum mordoa bidali dut. Bai, oso lasai nago. Bai, plan bat daukat. Neure negozioa sortuko dut. Ze dirurekin? Aurrezki batzuk dauzkat. Ziur oso gustukoa izango duzuela. Agur bai.
Mesedez, Maitane, utzi guzu joaten. Bera handia dago. Guk ez du janaririk lapurtu. Sentitzen dut. Baina lapurra gertu arte, igerilekua itxita egongo da. Zuzendariak hitz egin du. Ez da bidezkoa. Egin ez dugun zerbaitagatik zigortzen gaituzte. Niri ez gazta gustatzen. Ez gaitezen inozoak izan. Denok dakigun horri izan den. Nor. Alaia, aurrekariak ditu, horrelako gauza bat egiteko gai da. Ez da laia izan. Egia esan... Ziur alaia izan dela. Gaizkile arrunta da. Ados. Eskerrik asko. Berriz etxean. Kaixo, Luken. Etxera iritsi zarela ikusi dut. Nahi duzunean deitu. Ados? Muxu bat. Kaixo, Andoaingo voleibol taldea? Bai, pertsona bat egin bila, Nabil. Maite Zabala. Ez dakit ezagutuko duzun. Presidentea? Eta taldean jarraitzen du? Berarekin hitz egin nahi nuke. Pena handia ematen ditzuk alde egiteak. Zuen falta sentituko dut. Ta guk zurea. Saioa, badakizu. Edo zer gauzari buruz hitz egin nahi baduzu, deitu idazu. Bai, jakina. Tazuk niri. Lehen, mane xarraro xamar jarri da matxineen kontuarekin. Enekien jeloskorra zenik. Manex ez da jeloskorra. Txantxetan ari zen. Bai, jakina. Berarekin ondo zabela ziurtatu nahi nuen, besterik ez. Bai, oso ondo nago. Bueno, agur. Zorte hon. Uste diat, alaiak izarri ere berotu dio laburua. Bai, azel erdokeria. Ze gaizki egongo baintz, nik jakingo niken, ez da? Ze? Tira, anaia ezagutzen dinat eta bazekinat ogi puska bat dela. Baina, berarekin zerbait gertatuko balitzain, esango idake, ez da? Bai, jakina. Ze bikote polita egiten duzuen. Bazoaz, Bai, zure falta sentituko dute. Denek. nik ere sentituko dut haien falta. Denena. Izar, esan egin behar dizut. Jakin egin behar duzu, nik... Nik ezabatu nizkizun audioak. Ze? Egin orduko damutu nintzen. Ezin nuen burutuk endo esan zen idana eta... Nik puskatu nizun pianoa. Zer? Gau osoa daramat konpontzen saiatzen. Gero hartu naiz, alde egiten baduzu ez dizula ezertarako balio izango. Zergaitik egiten duzu parre? Nik ere gau osoa eman dut zure audioak bereskuratzeko aleginean. Ez dut lortu. Sentitzen dut. Ze parea. Ezin duzen ez du zer egiten ari garen. Nik ere ez. Nork esan beharti da niri hain gogorra dela eskorga bultzatzea. Oso gaizki sentitzen naiz. Bai, martxonetan sekulako kontraktura izango dut. Zuk badakizu hau lan istriputzat jotzen den? Lapurreta beste pertsona bati leporatu diozu eta isilik geratu naiz. Amaitu da. Zer? Maitaneren bilanoa egia osoa esateko. Zergatik? Hori delako zuzena? Ez zaitez inozoa izan. Arrakasta izateko batzuetan oso etikoak ez diren erabakiak hartu behar dira. Baita horrek gezurra esatea badakar ere? Eta gure lagunak igerilekurik gabe utzi? Ez da ezer pertsonala. Horrelakoak dira negozioak. Beraz, zuk ahoa itxita. Hitz egiten baduzu galbidean jarriko nauzu eta. Baldakizuz esaten dizudan?
Koldarrutxa zarela, eta lagun txarra. Oiane, itxoin! Baina orain nola entregatuko dut hau dena neuk bakarrik? Nola iritsi gara honetara? Ez dut nire burua ezagutzen. Neuk ere ez. Gure arteko hau guztia, amak irabazteko egiten didan presioa, enuen gustuko bihurtzen ari nintzen pertsona. Horregatik egin nion uko lehiaketari. Ni antzera, gurasoa eta mundu osoari erakutsi behar diotona naizela. Ahaztu egin nuen zertarako ari nintzen. Maite dut kantatzea, baina ez horrela. Nik ere maite dut kantatzea, baina ez dut zure aurka lehiatu nahi. Eta zer egingo dugu orain? Zer naiteke? Espero dut nik baino zuerte handiagoa izango zenuela. Ez dakit zenbat Maite Zabala begiratu ditudan, eta ez errez. Alaia, zure ama aurkitu dut. Benetan? Andoaingo voleibol taldeko presidentea zen. Ze fuertea, eta berarekin hitz egin duzu? Agian ikustera joan gaitezke. Esan diozu bere bila nabilela? Esan duzu presidentea zela? Non dago orain? Ia ziltzen. Sentitzen dut, benetan. Bakarrik egon nahi dut. Ez duzu zertan hau bakarrik eraman. Benetan, bakarrik utzi, mesedez. Maitane, zurekin hitz egin behar dut. Igerilekuaren kontuagatik bada esan dut ez dudala atzera egingo lapurra gertu arte. Horregatik nator. Oiane, ez egin hori. Agian zuk ez duzu kontzientziarik, baina nik bai, eta ez nauzu geldiaraziko. Zen azka miazkatu egin didazu. Ezin dut sinistu. Lapurrak? Azaldu dezakegu. Oharro bat utzi du? Zer? Istripu bat izan zen, konturatu nintzenerako berandu zen. Espero dut kopuru hau nahikoa izatea eragindako kalteak ordaintzeko. Adeitasunez agurtzen zaitu, lapurrak. Baina hemen? 5.000 eurotik gora daude? Ze lapur jatorra! Gehiago esango nuke, benetako jaun prestua da. Alaia, min hartuko duzu. Zirazu! Zer gertatzen da? Horrela jarraitzen baduzu lesionatu egingo zara. Bakean usteko! Garazi, nirekin etorri behar duzu. Gubiok eskare lagunak esaldiaren ze parte ez duzu lertzen? Zuidazu, alaia gaizki dago. Ez dakit zer gertatzen zaio, baina kontu seria dela uste dut. Behar zaitu orain. Non dago? Non dokazu maleta? Ama, geratu egingo naiz. Izar hitz egin dugu. Geratu nahi baduzu, badakizu zer egin behar duzun. Badakit. Hobeto pentsatu dut eta abesten jarraituko dut. Lehiaketara itzuliko naiz. Banekien erabaki egoki hartuko zenuela. Bete berandu iritzi naiz. Ez da bidezkoa. Benetan sentitzen dut. Ez dakit zergatik egiten dudan negarre. Enuen ezagutzen. Agindu nizun beraren gana eramango zintu dela. Eta hori egingo dut. Azken eskariak entregatuta. Oso nekagarria da lan egitea. Eta gainera, 6.000 euro oparitu dizkiozu basakabiri.
Juta zaude. Bestela salduta utzi behar ninduzun. Kontuak egin ditut eta lan orduaren prezioa ez zaigu ondo ateratzen ari. Etxeko garbitzaileak baina gutxiago irabazten ari naiz. Baduzu soldata igotzeko garaia? Agian bai, gajoa. Tira. Bihar gehiago eta hobeto. Bihar berriro, baina larun bata da. Ostalaritzan egunero egiten da lan, eta asteburuan gehiago. Eta zure erlojua? Saldu egin duzu? Dirua behar. Erlojuak 6.000 euro balio zituen. Aberatxontzat arrunkeria da dirua hitz egitea. Baina 7.000 eurotik gora balio zuen. Gutxiago atera badutere presa neukalako. Uste nuen ez zinela etorriko. Azken partia jokatzera etorri naiz. Ezin daukatu. Beti betetzen duzu zure partea, Anaiatxo. Oraingoan ez da doan. Ari gara ikasten. Eskultura trafikatzaile diskretu baten kontaktua nahi dut. Eta aldaketa hau? Superlegal jauna eta bere bizitza berri. Horren bila nabil, baina dirua behar dut. Ez du inork nire susmorik izan behar. Eta nola eskuratuko duzu agian dirutza balio duen eskultura bat inor konturatu gabe. Tira, borro, kontatu? Traturik bai ala ez. Biriki, engatik galdetu Txominen tabernan. Eskerrik asko inorren eukanean laguntzeagatik. Baina gure bideak hemen maratuko dira. Betiko. Hortaz, beti arte. Anaiatxo. Aspertzen nahi naiz. Kartetan jokatu nahi. Bale, guai. Ba, karte mila joango naiz, eta bide batez komunera. Ados, bat zurekin noa? Bale. Karten bila, esanen nuen. Bai, jakina. Prest. Adingaben zentroa da. Aleia Saratxaga salatu nahi dut. Detaile bat izan da Anerren aldetik. Oso politak dira. Bai, egia da. Hemen da. Masaka igerilekuri gabe rollo bat da. Bai, baina badakizuen norrai den bikain pasatzen. Alaia, basakabitik atera. Txantxetan ari zara. Nahiago nuke ala balitz, baina autoan ateratzen ikusi dut, garazirekin. Ze fuertea. Ba, nien hau bat ere harritzen. Alaia garaziren babestua da. Ni zigortu egin ninduten iaz ateratzagatik. Eta berari edo zertarako baimena ematen diote. Adi denok. Lapurrek itzuli dute lapurtutakoa, beraz, amaitu da zigorra. Azkenean? Bazen gara, ja? Bertan ari zara hemen. Basakabin geratuko naiz. Benetan? Baina honena ez da hori. Lehiaketara itzuliko gara. Eta oraingoan duo bat osatuko dugu. Zer? Nola? Asko pozten naiz. Zu ere asko poztuko zara, ezta? Neuk
guztizen amets bat. Amets bat. Beti egoten nintzen, haren bizita zai. Haren bizita zai. Alaia, sentitzen dut. Adaki, ez da zure errua. Uste dut baietz, begiratu data. 2023, zer gertatzen zaio? 1953an jaio zela. Horiek dira 80 urte. Emakume hau zaharra zen. Hortaz? Zaharregia dela zure ama izateko. Egia. Ez dakit non dagoen zure ama, baina ziur nago ez dela emakume hau. Pozgarria da Joritz eta Izarrena. Banekien konponduko zutela. Bai, eskerrak lehiaketan jarraituko duten, saioak eta biok utzi egin dugu eta. Zer? Zergatik? Noiztik. Bueno, berez, nik parte hartuko dut. Pozten naiz. Zer, joango gara? Bainu bat hartzeko amorratzen nago. Donutxa niretzat! Bai, dena zuretzat. Gu ez goaz. Ziur? Baigon, joan zu bereekin. Guai, gero egongo gara. Itxaron, Manes. Haze eguna, sentitzen dut. Barkatuko dizut, urrengo txangoa ez bada hilerri batera. Kaixo Garazi. Hitz egin dezakegu? Zer moduz bidaia? Ondo. New York zoramena da. Eta ezkontza? Ez diet zure mezuei erantzun denbora behar nuelako. Pentsatzeko eta bakarrik egoteko. Nik ere izan dut pentsatzeko denbora. Zure falta sentitu dut. Iniz ezagutu dudan pertsonarik zoragarrienetakoa zara. Baina gauzak asko aldatu dira, elkarrekin ateratzen hasi ginenetik. Gu, aldatu gara. Garazi, nik... Ez duzu lehengo gauza bera sentitzen. Nire pentsatzen aritu naiz. Eta maite zaitut, izugarri. Baina beste modu batean. Batzuetan harremanak amaitu egiten dira. Baina ez du zertan triste izan. Iraun zuen bitarteko dertasunarekin geratu gaitezke. Beti izango zara oso berezia niretzat. Azu niretzat. Ez dira betiko garai honenak. Azken finean gizaki hutsak gara. Barearen ostean datore kaitza. Uda berririk ez guretzat. Denborak aurrera etengabia, ta orain ezin utzi izan ginena. Rutinaren morroiak bihurtu gara, laztanaren baino lehen eska gaitezen. Ezin dakizu, ez dizudala inoiz
has gaitezen. Ez dakigun non dagoen hoberena. Bila dezagun beste lekuetan. Bai zinagizu, ez dizudala inoiz gezurrik esan eta zaude ziur, ezin izango zaitu dalaztu inoiz. Ta aitortzen dut, izan zarela ene bizitzaren onena, baina orain maitea lehen baino lehen aska gaitezen. Agur, Garazi. Agur, Luke.